Eta segeio, ez dakit segeio kontako dugun. Ba, segeio gustatzen zaizun zure lana. Jo, ba, ikusi, ni txikixan nintzanean, nire herrian etzan ludoteka. Eta etorri nintzanean mele lehengo aldiz, esan, zer da ludoteka, zer da ludoteka. Eta ezin nintzan, etorri nintzan, eta ikasi nuanakin, sakan harremana, orduan, hasieran esaten nuen, ba, hau zer da, jolastia, eta ez da jolastia. Atzetik handago lan mordo bat, gu prestatzen ditugu gauza batzuk, eta gero ikusten dugu guk planteatzen ditugun helburuak lortu iten diala, eta orduan ikusten dugunean, umiak guk planteatutako ekintzekin eta ondo pasatzen dutela, hori guretzako da, la bomba. Jute zera etxera, super gustora. Meritua da zuen. Hori da, kriston meritua.